Lan honetarako aukeratu duten dekoratua prestatzen aurkitu ditugu kanpo santzokian gaur Eliokolas taldekoak. Zerbantez jarraituz eta bost aktoreren bidez, txakurtegi batean hitz egiteko doaina lortu duten bizakur eta hainbat gizaki agertuko dira solasean. Recuerda, Cipión y Berganza. Yo creo que va a haber unos perros muy razonables, muy sensatos, muy humanos, y va a haber a unos seres humanos animales, salvajes, bestias. Zakurrak pertsonak eurak baino gizatasun gehiago agertzen direla diozko. Estos perros tienen una vida mucho más interesante que la suya propia. Animaliak zaintzeko dugun gehiegizko sentsibilitatearen ondoan, gizakien arazo larriagoetarako erakusten dugun utzikeria salatzen du obrak. Krisialdiari egokituz, eszenografia simple eta minimalista bat aukeratu dute. La compañía Juglars tiene mucho de madera, tiene mucho de espacio escénico simple, sencillo, no, menos es más. Diozkunez, bilustasun hau, hasieratako aldietara itzultzia ere bada. El coloquio de los perros, Albert Boadellak talde utzi eta gero, Ramon Fontserek zuzentzen duen lehen muntaia da.